eta utziko dio gero Rauli bere zatia eskaintzen. Angelek esan dauenez, badauka nahiko musikarekin lotuta dagoen karga lektibo nahiko, batxiergo honek, eta alde batetik Angelek esan dau. Badeko lehenengo mailan bi asignatura bate musika, hizkuntza eta praktika instrumentala ditzen dana, eta beste bat analizio, azterketa musikala lehenengo maila. Hor aukeratu behar dabe, modalitatezko asignatuen artean eurek aukeratu behar dabez, eta hor aukeraketa bat egon behar da. Hori praktikoa izaten nik zelan bideratu dut, zuek ondo dakizue, musikan arloan mai oso ezberdinak daudela ikasleen artean, batzuk asko dakite, beste batzuk ez dakite zebez. Nik horre egin dut, berez ez da holan izan behar, baina nik holan egin dut modu praktikoan egiteko. Musikarik ez dakitenek edo solfeo edo olako gauzarik ideipek ez dauketenak, nik bideratzen ditut musika lengua jaiten, gitxinez horre oinarrizko gauzak ikas daitezen da, eta orduen ja badakitenak igual ez hainbeste ez aspertzeko edo igual ja dakitena ez egiteko bideratzen ditut analizia egiten. Izatez, benetan ez dut uste holan izan behar zenik, baina holan datozen ikasleak eta holan praktiko edo beste modu baten aldogunez lan egin, nik hori da egin dodana. Holan pizka bat bideratu, gero azkenean ekintzak eta gauzak egiterakoan aldogu dana nahastu, bi taldetako jendea hartu eta gauzak egin elkarrekin bardin. Baina gero lan egiterakoan pizkat bi mail horiek ezberdin du holan egiten saiatu egin naz. Bigarren mailan aukeratzen dana da alde batetik edo musikaren historia, musika eta dantzaren historia, hori gauza berezia, beste lekutan ez da egiten inen bez, bakarrik hemen musika eta dantzaren historia edo analizi musikala bigarren maila. Eta orduen, horre berizketa hori alda jarraitu edo eurek be aldatu dezakete, segun zelan, baina egin dezakete. Ez dut esan, batxillergo hau egiteko ez dago sarbide frogarik, akzeso frogarik edo nok egin dezake. Beraz, norentzako dago zuzenduta gehiago, zuek gitxienez musikari dagokionez. Gero badagoz beste batzuk direla gehiago aktoreak, antzerki asko gustatzen zaiena, eta horrek betortzen dira, baina musikaren inguruan, eta holan izan da arte, etorri dira, ezagutzen dozu, zuen klasean beti badago baten bat, oso saletua, behar bada musika eskolara da inoz joan, kontserbatorioan ez dago, baina talde baten jotzen dau, edo abesten dau, lekuetatik eta leku askotan abestu egiten dau, eta alako gauzak, eta hoientzako oso aproposa da batxillergo hau. Eta aparte, badagoz batzuk bai, kontserbatorioan dauzenak, eta batxillergo musikalen beharrean, hau egiten saiatu direna, eta horrekin be ondo. Eta asko ez luzatzeko, gero gorputza adierazpena esan dugu optatio moduan, aukerazko moduen sartu indala, hori da Raulek emoten dauena, eta musikarekin lotuta bai informatika musikala be sartu egin da, teknologia berriak eta erabiltzeko, soinu edizioa lantzeko, partiturak editatzeko, sekuentziadoreak erabiltzeko ikasteko, eta holako gauzak egiten dugu. Eta ez dakit, laburri izatearen, igual pasako diote mikrofona Rauli, egiten guk ez dugu ikaslerik ekarri, ze batxillergoan garai honetan dira azterketa guztiak, lan guztia gauz asko dauz, eta ezinezkoa zen ikasleak ekartzea ona gauza egiten data hauetan, imposible. Baina egin ditugun proiektu batzuek bideotan eta ekarri dugu eta Raulek azalduko dizkigu. Mila esker Iñaki, egunon guztioi, Raul deitzen naiz, gorputza adierazpeneko irakaslea naiz. Angelek esan duen moduan, gorputza adierazpenak batxillergo honetan garrantzi handia dauka, eta arlo askotako gaiak ikutzen ditugu. Orduan, pizka bat gainetik jarriko dizkizuet nire gaiaren edukiak, pizka bat gainetik ikusteko, zuzue jakiteko ideia bat edukitzeko. Orduan hori, modalitateko aukerako gaia da,
Eta edukia dira orokorrean egiten duguna da hori arnasketa eta erlajazioarekin hasten gara pizkat beraien gorputza ezagutzeko. Hortik ni hasten naiz beti kurtsoa hasieran beraien gorputza erabili behar dute sortzeko, gauzak adierazteko. Orduan segin barute lehenengo, beraien gorputza ezagutu. Arnasketa eta erlajazioaren bidez egiten dutena da, ikasi nola erlajatu, nola arnasketa ondo egin, eta gero hortik beste gauza asko landu ere. Adibidez, gero azten gara espazioa eta denbora eta energia behatzen, sensorio motriz aldetik, eta hor bai sartzen dela askotan egiten duguna da esaldi musikala eta ritmoaren barneraketa. Egiten ditugu ariketa asko, esaldi musikala buruan edukita, beraiek gorputza mugitu, bi gauzak batera egiten ditugu, gorputzaren adierazpena eta musika erabili ere. Gero, orokorrean erabiltzen ditugun gorputza adierazpen teknika dira mimoa, improvisazioa, joku dramatikoa, sentimenduen beraketa eta espresioa, eta gero egiten ditugu koreografia asko. Gai honetan lantzen dela bereziki da taldeko lana, beraiek nola lan egin behar duten taldeka, eta sormena. Bi gauza hauek dira funtsezkoenak. Eta gero, beraik nola sentimenduak nola adierazi, aurpegiarekin, gorputzarekin, hitzik gabe. Orduan, hau da, gainetik esan da, gorputza adierazpenaren edukiak. Gero, beraik esan duten moduan, aurten, Iñakik esan du, eta Angelek ere, oso proiektu interesgarri bat martxan jarri dugu ikastetxean, martxoan egin genuen, eta Nerea, zuen lankidea, egon zen hemen proiektu hau ikusten, eta hori ikusita esan zigun, proposatu zigun etortzea eta azaltzea egiten genuen ikastetxean, zuek ikusteko eta jakiteko. Orduan, erakutsiko dizuet zein izan zen ametsak dantzan proiektua. Azteko, nondik hasi zen ikastetxeko ikasle guztiei beraien etorkizuna, beldurrak, ametsak denetarik, nola ikusten zuten galdetu genien idazlan baten bidez. Beraekin bazuten idazlan bat. Idazlan horiek jaso, eta hortik, hori oinarritzat hartuta, Muelle Iru da konpainia bat, non daude koreografoak eta dantzariak, horien laguntzarekin hartu genituen beraien ideiak, beraiek jarraitako beldurrak, ametsak denetarik idazlan horietan, eta sortu genituen, beraiek bereziki, sortu zituzten eszenan zerbait antzesteko moduko gauzak, sortu zituzten materialak. Gero, batxilergo estenikoko ikasleekin, nire gaian, gorputza adierazpenean, egin genuen esan zen material esteniko guzti horiek praktikatu eta ondo ikasi. Zeratik, zeren gero, hauek izan ziren laguntzaile, gero ikastetxe osoari erakusteko nola egin behar zituzten material horiek. Material horiek gero, ostiral batean, aste batetan egiten zen proiektua, eta ostiralean hemen egin behar genuen antzezpena. Gero jarriko dizuet bideoa, hobeto ikusteko. Egunero 2 ordutan, aste bate batean, egin genuen 2 ordutan praktikatu talde guztia batera, DBH batxilergo eta zikloko ikasleak, denak batera landu genituen materialak praktikatzen zituzten. Gero helburua zen, hori izan dizudana, hona etortzea eta hemen praktikan jartzea. Bitartean eta prozesu guztiaren lekuko, Erandioko regiduria goi mailako zikloko ikasleak egon ziren hemen grabatzen. Printzipioz dokumental bat montatu dute, montatzen ari dira, eta hori ikusteko irrikitan gaude, eta egunen batetan pasatuko digute, eta hori dokumentala grabatu zuten. Orduan, lortu zena, gero ikusiko dugu, orain erakutsiko dizuet, orain azaldu dizuet dana, bideo baten bidez, eta gero lortu zena ikusiko dugu. Azteko, erakutsiko dizuet bideo hau.
Pena da, zen lehen frogatu dut eta ondo ikusten zen, baina mosten zen, ez dakizeatik. Bueno, hori ikusten ziren gorputza adierazpeneko ikasleak, non materialak frogatzen zituzten eta praktikatu gero ikastetxe guztiari erakusteko. Gero esan dizudana, zer zen helburua, hemen antzezpen bat egitea ikastetxe osoak, hau ondo ikusten duen. Eta hemen egin genuen ostiral batean, martxoan. Lehen esan dizudan moduan, orain ikusiko ditugu, zer lortu zen honekin. Ikusi duzuenez, lehenik eta behin, ikasle guztien arteko harremana hobetzea lortu zen, bereziki. Egin ziren 5 taldeetan, DBH batxilergo eta ziklotako ikasleak nahaztu ziren, eta hori ikustea benetan zoragarria izan zen. Hemen gertatu zena, aste horretan zea gertatu zena, beren arteko erlazioa, ikastetxea beste bat ematen zuen horren ondoren, benetan esaten dut. Haloko gauzak pilo aldotzen dute, eta oso, niretzako ikusgarria izan zen. Ikasle askori ere eszenatoki batetara hurbiltzeko aukera eman genien. Pentsatu askok ez dutela aukera hori izango, edo ezin izango dutela egin. Orduan, aukera hori matea niretzako ere oso
lehenezkoko bizipen kultural bikaina da. Gero beraiek ere kultura mundua sartzeko, eta zerbait egiten badute hemen, gero ikusle moduan ere sartuko dira. Nik topatu nituen kasu askotan, hasieran DBH-en, ez da tipiko, nik ez dut antzatuko, zer da hau, beldurrak, logikoena. Baina gero poliki astea pasatu hala, gero azkenean lortu zuten hemen egotea, dantzatzea, eta kriston esperientzia izan zen bereentzat, hori niretzako izan zen oso berezia ere. Beraien gorputzaren bitartez gauzak antzesten eta besteen aurrean aurkeztearen esperientzia bizi, hori ere oso garrantzitsua. Orduan guzti hau lortzea nire ustez proiektu hau primeran irten zela eta oso esperientzia polita. Gero, horretaz aparte, ametsak dantzan amaitu du ja azaltzen, jarriko dizuegu ere Gabonetan egin genuen flash mob bat, bai? Flash mob bat, Patxo Holanda hemen ez dagoen irakasle baten ideia izan zen, eta tartangakoekin, goi mailako regiduriako erandiako zikloarekin batera egin genuen, eta aste batetan prestatu genuen nortzu jotzen zuten instrumentuak, nortzu dantzatu, zer egin, pinpan, eta hala, sortu genuen orain ikusiko zuten bideoa. Bideoan, musika, entzungo duzuten musika grabatutakoa da, ez da zuzenean, zuzenean grabatzea oso zaila da. Orduan, baina hemen kalean ikusten duzutena, kalean jotzen eta abesten zeuden. Osea, hor bertan, horko jendearentzat abesten zuzenean entzuten zen. Baina hemen entzuten dena da grabazio bat. I don't care about the present.